Kaixo izeba. Atzo etorri zen emakumea nor da? Zergatik? Markesa ematen du. Arrazoi duzu. Ni ere harrituta nago, ez dakit zergatik etorri den gure ostatura. Hau ez da 5 izarreko hotela. Egia. Zer handizu? Gela jasotzera joan naiz. Orrazten ari zen. Esan dit. Oraintxe noa. Eraman maleta harrerara. Hau dau pazientzia. Egunon. Egunon bai. Bueno, ni gelara noa. Agur. Egunon, gozaldu nahi duzu alde egin aurretik? Ez, mila esker, presa daukat. Taksia etorri da. Ze taksi? Ez daukazue taksi zerbitzurik? Ez. Baina nahi baduzu deituko dio taksi bati. Bai, presa daukat. Kaixo Josune, bezero batek taksi bat behar du. Etorriko zara? Ederki, eskerrik asko. 5 minutu barru hemen egongo da. Ederki, kanpoan itxarongo diot. Ez alduzu kafetxo bat hartu nahi? Ez, mila esker. Aizu, joan aurretik gauza bat esan behar dizut. Ze gertatzen da? Urte osoa bidaiatzen pasatzen dut. Euskal Herrian eta mundu guztian. Aurten izan naiz Londresen, Parisen, New Yorken, Pragan. Ados? Hotel asko ezagutu ditut. Ia denak 5 izarrekoak, goi mailakoak. Eta? Ez dut inoiz, gaur bezala lo egin. Nola? Manta gozoak, inguruko mendietako soinua, ostatu paregabea dau. Zorionak eta mil esker. Eskerrik asko, pozten naiz. Hau ez ustekoa.